Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri bideo berri batera. WhatsAppetik deskonektatu nahi duzu mugikorra itzali edo datuak desaktibatu gabe, atxeden hartzeko edo bake pixka bat izateko bada ere, gaur erakutsiko dizut nola egin modu erraz eta azkar batean. Az gaitezen. Androidekin hasiko gara. Hainbat modu daude, baina eraginkorrenak ikusiko ditugu. Mugikorreko esarpenetara sartuko gara eta aplikazioen barruan WhatsApp bilatuko dugu. Hemen forzar detenzion aukeratuko dugu eta ekintza berretxiko dugu. Honek erabat itxiko du aplikazioa, ez duzu mezurik jasoko berriro ere eskuz ireki arte. Hau WhatsApp etenaldian jartzea bezala da, ez duzu desinstalatzen, baina ez zaitu molestatuko. Gure mugikorreko esarpenetara sartuko gara eta aplikazioen atalean WhatsApp topatuko dugu. Datu mugikorrak eta Wi-Fi jartzen duen atalean sartuko gara eta bigarren planoan dauden datuak desaktibatuko ditugu. Honek interneterako sarbidea blokeatzen du, aplikazioa itxita dagoen bitartean, baina beste aplikazio batzuk erabiltzen jarrai dezakezu arazorik gabe. Soilik datu mugikorrak desaktibatzen ditu, beraz Wi-Fi sistema batera konektatuta bazaude, mezuak berdin-berdin iritsiko zaizkizu. Metodo hau ezin hobea da aplikazioa itxi nahi ez baduzu, baina blokeatuta mantendu nahi baduzu. Hirugarren metodoa jakinarazpenak desaktibatzea. Berriz ere gure mugikorreko esarpenetara joango gara eta jakinarazpenen atalean WhatsApp bilatuko dugu. Jakinarazpenak baimentzea aukera desaktibatuko dugu edo nahiago baduzu mezu talde edo deien jakinarazpenak soilik desaktibatu ahal izango dituzu. Honekin mezuak jasotzen jarraituko dugu, baina telefonoak ez digu abisatuko. Ezin hobea da atxedena nahi baduzu ezer itxi gabe. Orain ikus dezagun nola egin iOS-en. Datu mugikorretarako sarbidea murrizteko, mugikorreko esarpenetan sartuko gara eta WhatsApp topatuko dugu. Hemen datu mugikorrak desaktibatuko ditugu. Horrek erabat blokeatzen du WhatsApperako interneteko sarbidea, baita aplikazioa irekita badago ere, baina datu mugikorrak soilik blokeatzen ditu. Beraz, Wi-Fi-ra konektatuta bagaude, mezuak berdin-berdin jasotzen jarraituko ditugu. Eta bigarrena jakinarazpenak desaktibatzea. Mugikorreko esarpenetan sartuko gara eta jakinarazpenen atalean WhatsApp atalera joango gara. Desaktibatu egingo ditugu jakinarazpenak baimentzea. Blokeatu beharreko jakinarazpenak ere pertsonaliza ditzakegu, mezuak, taldeak edo soinuak. Primerakoa distrakzioak nahi ez badituzu, eta nahi dugunean aktibatu ahal izango dugu. Gogoratu WhatsApp deskonektatu arren mezuak zure zerbitzarietara iristen jarraituko dutela eta aplikazioa berriro irekitzen duzunean edo interneterako konexioa aktibatzen duzunean iritsiko zaizkizula. Eta listo, orain badakizu nola deskonektatu WhatsAppetik zure mugikorra itzali gabe. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustoko dut eta harpidetu zaitez gure kanalean bideo tutorial gehiagotarako. Hurrengora arte!